Ezondoko denbora bankuaren bitartez, antolatu dugu beste ekintza batzuen artean dantza ikastaroak. Izango dira bai dantza afrikarrak, dantza latinoak eta gaurko kasuan euskal dantzak. Gaur juntatu gea hileko lehenengo ostiralean, betiko harin fandangoai, pixkat gorputza muitzeko eta elkarren artean momentu atsegin bat pasatzeko. Inguruko herrietako jendea biltzen gea, eta kasu honetan izango litzake bi ordu terdiko saioak, eta errepikatuko dugu hilabetero bigarren ostiralez. Gaur, orantxe saioa hasi berriak ja, hemen nire kideak ja berotzen nahi dira, eta eskatzen dena da inguruko batik bat Alkizako jendea animatzea, bertan egiten diteulako saioak, eta ordutegia izango da 6-tatik 8 eta gehien bat, beti bezala momentu atsegin bat pasatzea elkarren artean, euskal dantzai bultzada dut ematea, eta baita beste kulturak pixkat ikastea, dantzan bidez, beti. Gure taldean barruan, igual ezagutza gehiena dakanak, eramango du pixkat bultzada, ari jarraituko diogu guztiok, baina gehien bat denon artean egiten den zer bada. Ez da irakasleik eta bolondresa da. Vale,